Arratsaldeon Mikel Olazabal, arratsaldeon ikusle zaituztegun guzti hori. Halaxe da bai, gaur motibo nagusia hemen izateko horixe da. Juan Pablo Garziak agur esango diola gaur pala profesionalari. Aipatu duzue, igorretatik pilotari handi batek agur esango digula, eta egia da, 83tik hasita 84 arte, afizionatu mailan irabazi daitekeen guztia irabazi zuen Juan Pablok. Hor belaunaldi ikaragarria izan zen, oso pelotari onak. Gero batzuk profesionaletara pasatu ziren, eta 84ean hemen hasi ziren Oskar Inzausti, Daniel Anaya eta bar, eta horiek beste salto bat eman diote pala profesionalari, baina agur esateko ordua iritsi zaio 39 urteko pilotari honi, eta gaur jendez ea desiento osatzen den pilotalekua eta behar den bezalako agurra egiten diogun atzelari bikain honi. Atzelari bikaina, baina uste dut pilotari bezala utzi duen maila handia izanagatik pertsona mailak estaldu egiten duela. Izan ere bada pilotari onik kantxatik kanpora, eta hau ere halakotxa da. Pertsona garbia, txukuna eta benetan maitegarria. Javier Kerazo, arratsaldeon. Arratsaldeon da. Lenda bizi pertsona bezala. Ez dakit beti pentsatzen duena esaten duena, eta kantxan daukan guztia ematen duena da, Juan Pablo. Bai, dana esan duzu ez da, Koldo. Da pelotari moruen da pertsona bat oso ona izan dana, kantxan dana emon duena, eta gero horretik nik ustot zaratik kanpora gauzen ope hainbeste gurutzula honi pelotari zen ez da, dana emon dugu eta horretik demostratu dugu baselako pelotari zen. Eta gero persona moruen nik ustot behorren maili erakutsi duela bai kanpuen guli. Horiek bere etxekoak, izan behar da bi alaba dituela, Celia eta Beatriz, 39 urte ditu, 1964ko abenduaren 28an, Inoxente unean jaio zen, debuta 1984ko urriaren 19an egin zuen, eta bere kirolari bizitzan Espainiako txapeldun izan zen 1985ean, Euskadiko txapeldun 1986ean, urrezko pala irabazi zuen 1989ean, 84tik 83ra, lehen aipatu duen bezala, afizionatuetan irabaz daitekeen guzti irabazi zuen. Horien artean, Bartzelonan jokatu ziren joko olimpikoetan, urrezko domina lortu zuen, aurretik munduko txapelketan 86an, txapeldun izan zen, Gasteizen, eta berdin Kuban 80ean, 22 urte zazpiko txapelketan ere txapeldun izan zen, eta agian Arantzatxoa buruz-buruko txapelketatan gelditu zaio. 6 finaletan izan da, eta 6ak galdu ditu. 5 Oskar Inzausti haundiaren aurka, eta 6garrena Fede Arribilagaren aurka. Galanta da, Javier Kerazo, 6 finaletan izan eta bakarren batean gainera partidua irabazita eduki, baina kontrario gogorrak erratu zaizkio buruz-burukoan. Holanda bai, eta berape ontxe pare bat egunen irakurri naben, guzteu izango zako laberai besta, txapel bateko itie banamanaku eta, baina ez dauela suertik eukin, batien Intzausti, bestien zuk esan dozuen Arribilaga, oso kontrario txarra izen diez da. Eukikoa bela iguel suertakutxo bataz bat irabazteko ez da, baina horta izi da peloti eta suertu beten diez. Minaka bai, 85ean txapela lortu zuen Zizkar bigarrenarekin, eta 2000an Daniel Anaya laguntzuela Inzausti eta Beldarrain irabazita garaipena lortu zuen. Gaur agur esango diogu Juan Pablori, eta kaixo Deportibok duen itxura berriari. Barruan ez da aldakuntza nabarmenik, baina kanpokaldean bai, begira. Gaur arratsaldean duela ordu erdi bat hartutako irudiak dira. Hauxe da pilotalekuak duen itxura berria ez du ematen, baina azken 9 hilabetetan lanean aritu dira
Alameda Rekaldeko aurrekalde horretan, eta gelditu den fatxada aurrekalde hori benetan berezia eta ikusgarria da. Beraz, itxura berria eta partidua hastea. Gogoratu, Iriondo izango dela Juan Pabloren aurrelaria, berez undalena zen izatekoa, baina min hartuta dago, eta aurkariak Urkia eta Garrido, eta Javier Carazo honek ere poza ematen du. Azken partidua, lehen da bizikoa bezalaxe, izan dadila irabazteko gaizto. Bai, Nikolan ikusteko ez da. Da berentzako, galdu zen irabazi, irabazten da, esarriken ikusi Nikola gazteniko partidu. Askotan. Askori. Da zuk esan duzu nuen, partidu gogorra ipini duzuela eta demostreu dizuela. Da ingo dau, lehenengo moruen honek nik uste dut. Bai. Zan behar da horrein bi urteko kontratua duela, baina Zorbaldan arazotxo batzuk baditu, eta gainontzean beste bizita profesional bat ere bai. Eta, Logroñotik Bilbora bueltaka ibiltzea ere nahiko gogorra egiten da, familia tartean dago, eta nik uste dut erabat osatuta ez dagoela, esaterik ez da, baina posible da Bizkaia horretan arazo handiagoak izatea, eta nik uste erabaki zuzena hartu duela. Bai, eta hori ondo dugu ez da, baina nik zareten ikustot hor bezalako profesionala izan da, berak ez da nahi arrastaka ibili hor frontoien, eta hauke urte bi eukin jaun nion kontratu bera erretiru egiten da, beste deportietan ikusi beste batzu zelan da bizen, da atzen ingordurat, eta nik ustot kamio ikonen hartu duela, bai berentzako, eta esan dozu morun ez dakigu, horrek deko lepuen, eta gero besuen bebauko problemiez, operut edo handipe, eta etorrez jakoz lezino fuerte txuek, eta nik ustote baiten duela ditzitiaz. Bileta huts, partiduko estrineko bitantoak Urkia eta Garrido bentzat. Da beren aldekuek, kontra dizuek, Rio aldekuek. Eta Iriondo du aurrean. Iriondo gaur baino bajuago izan da. Buruz-buruko txapelketan ere final erditan sartuta dago hau. Eta beti bezala eskuin eskolpe handia duen pilotaria da. Eta ez dut uste lagun txarra denik Juan Pablo Lorentzat agurreko egun honetan. Ez, momentuz dabil barrez Javi Iriondo ondo jogatzen. Eta arratzalde dar batek egiten badeu, espektakulo darremoteko lagune da. Pilotari ikaragarri dotorea da. Iriondo, makina bat urte badara honek ere profesionaletan. Honepe badaru ez. Azte hasi zen da. Amasei batero, badaru ez. Eta dirua gorri dago, pare antzera, baina gorri. Garbi da, oraindik Iriondo eta Juan Pablo irabaztea lanzaila dela. Eta Juan Pablo eskertu dio enpresari, azken partidu honetan aurka Garrido jartzea. Armedokoa da, Garrido makina bat buelta egingo zituzten Bilbora hauek elkarrekin. Eta normala da, bere herritarra lagun nahi izatea azken partiduan. Bai, hartu da hori. Oin zema bider esango dugu Garrido. Hau bada, oin bakarrik edo bigot. Bueno, bilatuko du bakarren bat. Juan Pablo Lorenzakea. Eta du Garrido gaberki erantzun dio Urkia. Behartuta. Behartu. Gainean ez. Gainean bada tanto esatera nindoan. Gaski jotako pilota horiek direlako gero boterik egiten ez dutenak. Eta partiduko estreineko berdinketa. Bina. Eta laugarren aipatzagatik Urkia. Urkiak debuta egin eta gora salto handia jo zuen. Gero goian mantentzea zailagoa da. Bai, eta erreza ez.
eta aurkia da pelotari bat oso politi dana ikusteko bera, Bai, beti aurrera egiten duelako. Bai, jokuen dauenien da pelotari bat beti esan duzu moruen peloti topo egiten dau. Eta horren ikustot deporti guztietan guztetan dela, gaur egunien. Total kanbizio da deportie. Horrek hor egiten dau, topo pelotie, bai honek, bai gauekak, unda gontxasi da portxoak etxu topetan. Pausua aldera aurrera eman behar du pilotariak eta ez atzera. 3-2. Zakea luze berriro ere. Juan Pablok, marraz atzetik izan da. Hor ikusituko dituzue bi marra, bata 7 kuadro parean, bestea 8 erdian. 8 erdikoa ahaztu zazue momentuz, hori txapelketa hartarako prestatu zutelako, hemen sakea, 4 eta 7 artean atera behar da. Hor behustot penso fato bela finala, Bai. Da, zel handi esan gauzak, Dano pentsetan ginen badera, mintxe, irabazten dugu, banamanakue, horbe beste bat egin txauz dimoruko urtetzen. Gaueka urtetzen da, ezin izaben. Nik uste hemen biltzen den ikusle askok nahi zuela Juan Pablo buruz-buru irabazten ikusi. Bai. Eskertzeagatik hanbeste urtetan egin duen lana. Okarra hundirik gabe izan daiteke azkenengo 10 urtetako atzeraririk hoberena bera izan dela. Gaur egun agian bi pilotari dira bere maila ematen dutenak, Rekalde batetik eta Lujan bestetik. Baina azken 10 urtetan, nik uste dut Juan Pablo maila ikaragarri eman duela. Gero dudari besta horre, Da gero horren ostien, berake kontra dekona da. Ontsaste beste Garridoke jokatuzken baina partiu bat ikusgarri ze, nik urtietan ez dut ikusi, areke joatu beste, jokatu pelotan egin. Garrido joatu da demoruen. Oin da pelotaritxoa, hori pelotaritxo izan du, ez da txikile, eta sarrekin izaten du zelan jolike peloti honek jotzen da. Baina honek palaren bihotzarekin jotzen du pilota. Palaren pilota zailako gitu zaio, esko baztertu zaio. Urkia, pilota zabal aldera, hor da Juan Pablo, gustora eman dio. Eta pilota gora joan zaio. Beraz, 3-5, partidua, 45-era. Eta ikusten duzun bezala hemen, tantoak aixe joaten dira. Nik uste hor pasatu nahi zuela horrelaria, nahi kendu. Baina pilota gora joan zaio. Hoxe postura berdin, oin ikusi du moruen berak operazio dut minagin jau peloti, hori peloti beti jota den. Eta ondia ezin du horti sarriken erdi alboti joten da. Ez, Iriondo gramaterik ez. Zintzako peloti berak pentsatu bino gehiago egatu intzako eta Hortxe duzue, zurtzako aurrelari fina. Derantu semarri bilira gero. Hori da peloti barrez, peloti ni beti zatote, peloti da gauza hor da bilena kantxan. Pelotarizik ikesi bidau momentuen kanbizetan. Peloti hor da bi. Zeuk ikesi bidozu pelotari hondizetie gure bozu, atopo pelotie eta beti peloti ganin egon. Urkia. Pelota kada hundia, nire bastartu eginda. Juan Pablo gramaterik ez. Bosna. Epine bondo izo, Oso ondo. Bosna. Atera du Garrido. Luze. Iriondok. Eraman. Urkiak atzerago. Jarretako pelota. Ekitraka ikaragarria dela bilte. Orduan abitoa. Iriondorraz. Heldu da. Barrura pilota. Eskarra zela Juan Pablo. Ormabikoa. Eta hori bukatu da. Eta etzen nahi pilota arraza jetxi egin delako. Mirua urdin, parean urdin. Eta azken tantoa errepikaturik. Mira, hor jetxi egin zaio asko xamar pilota. Hartuta zartu behar izan du gorputza. Eta eskunduturra
behar den bezala erabiliz lortu du Inigo Urkiak, Berante Bileko aurrelariak. Hori da. Berdinketa. Berdinketa ez, hortik jartzea zanen. Berdinketa orain. Zeina. Beti izan du hori Iriondok. Hiru pilota traketxe jotzen baditu, laugarrena gozo jo eta inork baino gehiago atzeratzen du. Ez du alperrik azpiko postura hori. Gero pelotari indartzu da, bero, Javi Iriondo bera, Bai, pelotari indartsua da, bai. Juan Pabloren zakea. Iriondo. Ordo Urkia. Noraino. Noraino bota behar du. Motzen dutu zailo. Urkiak guztuko modukoa du. Garrido, ederki jodu pelota hori. Horrein ganan beste gozatu gabe, baina aideak enduz behintzat Iriondori. Urkia Erne bastartu ingo da. Erra zondotea Iriondok. Hori tanto izango da. Ala, ez gomendik ez. Edartu Juan Pablo. Igerri egin dio. Juan Pablo. Utxeta zen. Txalo gotzen dio Iriondok, baina nire ustez utxe zen da. Jara gotaten ez da kuentze, garbi ikusi ametik peloti joten junda, eskarreko ormani pintzen da betxu solako orma bexen eleganti urtutzen. Eski gotako izan da bai. Garri ondo jarri da. Baina egunkeri batean irakurri dut gaur, zioela ez dut uste azken partiduan gaixo jokatuta ere urduri nagoelako edo gaixo jokatzen badut txistu egingo didatenik. Eta hori ere seinale hona da. Badaki Juan Pablo hemen asko maite dutela eta gutxe egin da tanto egin eskero ere txaloak izango direna nagusi. Bai. Nik uste dut berak atzenengo partidu izin arren Utzi, Javi, hemen hartu gabe. Atzenengo partidu izin arren berak ondo demostratu dekola hemengo gentiei da nik uste dut telebistan asko ikusi da bina zelako pelotai ezin da azteko zer demostratako hemen bedana moten du. Baina nik uste dut hemen partiduen nik ez da arpi gogorraz da bizela botaten jugadak, Bai. Iruditzen zait, lau pilotariek nahi dutela gaur partidu hundia egin. Bai. Da momentuz behintzat urtetan berrez jugada guztiak. Urkia. Ederra pilotaka da. Eutxo Juan Pablo. Urkiak. Edarto. Hori zailagoa da. Eraman ordea. Herrio Xarrak. Merite hundiko pilotaka da. Eta reskatu egin dio Juan Pablok. Eta Iriondo gutziez. Hemen tantuen ikusi jo Inigo Urkian pelotaso bat zelako aldie dauen, ero aire topau, ero botera itzi. Bai, aurrera joan da eta zelako minen indie dauen. Zortzi eta zazpi. Juan Pablo gutx. Hori utxen artean zartu beharrekoa da. Eta motzan zera gelditu zaio baina. Eramateko modukoa. Ematen zuen. Baina, luze egin arren besoa, ez dut izterik izan. Bederatzi eta zazpi. Hori ere gainean da. Pilota gaiztoa den hori. Ez du ematen, baina zerbait gaiztoa baldin bada, gaixi jotako pilota hori da. Gainera ezker horma ikutu du, behera etorri da era bat. Bai, da boti bezkasa indau, Hor, ikusiko, eskerrek horma zelan juntan, da oinon zeusten juntan. Izan du, astirik, Iriondok pala eskuz aldatzeko.
baina askotan indarrean datorren pilota eramen errazagoa da indarri gabe datorrena baino. Toren aldea urdin. Dirua artean parekatu xamar. Naiz eta urdinen aldeko oioa. Ozenago entzuten den. Barruen junta. Juan Pablo, eramaterik ez. Hor duen guztia ematera joan da. Eta azken partidurako erretolika etxai bukatu. Ez da pilotari hau bere haserrea eta poza ikaragarri adierazten dituen horietakoa, baina badu, genio puntu hori badu. Bai. Garrido, erra pilotaka da. Zidi ondo, zeruetara, baina hori bai izan dela gustora jotako pilota. Behean. Txepara bat irutan tontxe galdu da bez, Eskapo utzi hor, urdinek. Etorren bai behera indua diruak. 160 ari dira goitik, urdin, azpitik, diru erreala, doblean izango. Pablo pasa ezin eta zabaldu diondok hor berrizeko aukerakoa mandio baina abiadurari beldur gutxi dio Urkiak eru nindu justu baina zelan ipini duen pelotia. Eramatek asko balio duela, Javi. Zuk beste inork baina hobeto dakizu hori dudarik gabe, baina eraman ezkero itxaropena horri izaten da. Hori da, holan da. Amairuta zazpi. Zakea luze egi. Hori egin beharko duen nuke. Estadistika bat atera, omenaldia azken partidua jokatu duten pilotariek, zenbatetan irabazi duten eta zenbatetan ez. Nik uste dute galdu gehiagotan. Bai. Bai, ez da aste erraza izaten eta zenbat eta presio gehiago, zenbat eta irabazteko handiagoa, orduan da gehiago galtzen da. Itxuraz. 8-13. Hemen be partidu, hemen bertan partidun bikustu da gero urdinek zan, da bizen, oso partidu boroi da bezeiken. Pelota gitxien utzeiken. Eta kontrarizu horta torren nien, da zu baseu zapurtxo bat urduri, normala izaten da pelota gatzien. Badira hor, izardi tanta hainbat. Eta lehortu egin ditu atzeko epaileak. Eta horra Juan Pablo. Sake egiteko prest. Garridok baimenen noiz emango zai. Lagunak buruarekin baiet izan dio. Eta horra Juan Pablo. Gara sake gara. Bai, sake ateratzen dut probea da. Juan Pablo García. Hori enbida. Kontuz. Da, nik usto barreze, zarrekin ez hau Javi bera ibe barreze, albozu behintzet peloti horri topo horria. Oin bet peloti hartu topo dut, azalako miniten duen. Javi pelotai bat izango litzeke barrez, topoko aleke peloti asko mingezo ingo lehela. Ze horraz posturioa bebetik, erraz botako lukatzela mende. Zando, abera, hartzenengo partiduen aberazto pelotazo bat egin ben. Agarra hori da. Bederatzi eta 13. Eta pilota gaiztoa Garridoren zat. Behin hankak eidean direnean, ez da erreza, alboka baldin bada bintzat.
benetan zaila da. Amar eta mairu. Ederto. Baina nahiko ondo atera du. Baina, bera ez du hortara akostumbruteta daten, baina zelako edartu urtetzen, Boteak aurrera egin du, begira, eta bustu heldu da, baina ala ere, zake ederra izan da. 11-13. Hau ezake ona, oso on. Iriondo. Ederra pilotaka da. Eraman. Garridok. Iriondo fresko dago. Ederra tantoa. Benetan, goimailakoa. Hasi saketik, sakearen errestoa. Iriondoren pilotaka da. Garridok eramandako ura. Ez dira pilotaka da mitz izan, baina bai ederrak, hau ere da kotxea. Zerako posturan eleganti, 12-13. Gustura soltu zoin be, lehen eskerraz da oino eskumiez, baina gustura bizi soltute. Olako pelotaso bat ikusi naben pasonaztien Garridori. Guardu berdin-dik, amarretik, jo aire eta 14 sartu da ben. Amigo genti sustute gatu zen. 72 kilokin, edo gutxiago. Hiru agorri. Markea gailuan 13 eta partido 45era. Sakea Juan Pablo. Mozantzekoa. Iriondo bote lasterren eraman. Zortzi kuadrotik. Kanpora. Eta hirurak ezen aldu ditu Garrido. Eta hirurak emandakoak. Eta hemen badakizue nola mugitzen diren kontuak. Batetik nik uste askoren bilotza Juan Pabloren alde dagoela gaur. Juan Dadilla 45era iritsita pentsatu edo, baina dirua dantzan jartzen duenari hori gutxi asola zaio. Holan da, eta gero jenti ikusin bidau, Ointxe hartu dugu Juan Pablo erratxatxo bat, 6 sake indauz, baina ikusgarrizek, Luzeegiak izan gabe, baina... Da behitu hau, Kindu urreala izei, eta txartu ipini jatzela izei. Geixo, esten bier? Bai, bera asko da. 152 kilometro orduko aurreko sakea egin duen unean pilotak zerabilen abiadura. Bigarren sakea. Ezin eiderik endu Urkiari. Bai, horti datoz tantuen. Okarra horti dator. Horti datoz. Behin esaki ikendu ezkero, eurek azten diez dominetan, eta oin ikusi dutzen ikendu, arek berak ikendu bin. Horda Iriondoren keinua. 14. Lenda biziko erena bete dutenean horreka da, artegailuen nagusi. Hamasei eta 14. Lehengoaren antzekoa. Aideak endu ezean, arazoak. Juan Pablo. Amabostean punpa egin, maikan punpa egin zen nahi dut. Urkia tantoa bukatzeko aproposa du. Nola igerri dion Iriondok zabalerako bidea hartuko zuela. Eta korrika egin beharratzeraka Iriondok.
Bai, Zabaletik barru, esartu bizin dut ez da erreza hortik horretara iken. Meditu enduiz inigo berape, posturi hitz hormabizik etxiko posturi bototzu eta edartu bototzu barrure. Pilota aldaketa dugu. Beste zerbait enbila dabil. Ricardo Garrido Arnedoko atzelaria. Hori ere arrataz egin beharreko lana dela. Zerren bila ote da Garrido. Hori xe gain duke. Nik uste dut honek eurokibiliko dizela pelota apurtxu bat biguntxu hobetu ebiltzeko eurek. Ze pelota gogortxu baz besti indertu hori ez eta minen dizio egiten dabe. Sakiaz Juan Pablo eta. Mugi errezagoa ez da. Bai. Da gero Ricardo berape asko betu hau izan dagoelako pelotia. Juan Pablo Gizkarrez, eraman, hor da urkia, eginman, Juan Pablo astunduko du hortik, baina kanpora. Amazeina, partiduko 6. berdinketa. Bai, ez da jarri. Partidu azera honetan bintzat, partidua jarri duenaren meritua onartu beharko dugu. Ez da garbi iztamen no geru moden partidua, Ze ikusi lehen lau postantu eurratu diez urdine, baina dozei, lehen segira garen duda be. Adibidez, pilota duk zente egiteko dela. Hau bai. Kanpora. Amazazpi eta amazei. Zenbat aldiz gertatzen den hori, pilota aldatutakoan, bi irutantutan pilotaria asmatu ezinean aritzen da. Claro, geratu, batzuetan bote kaskarra egiten deuz, zuia beste pelotien golpera oso zein je, eta bueno, etorrika dona eta ez da etorten. Eta horretik kosta egiten da sarritzen, jakin inbida pelota barrizaz bibi kantxan ibiltzen. Amazazpi eta amazei. Da honek eta atendeuenak zehoz egitet eta atendeu sarritzen. Asa, luze egi. Arrastoa gain ditu du. Garridoren lehen da biziko sake horrek tantu honetan. Bigarren egizea, baina etzen guztia izanen. Eta gain Garridok esaten dira urkiari pilotak etzula nahi hormatik iez egin. Zin urten. Eta ez da erraza izan. Jo Javi, pedartu harrapotzu hor. Batzutan egiten du pilota hori. Eskerro norma ikutu eta erten beharrean berrez ere bueltaka barrura. Urkia idion da bentzat aproposa da. Eta jarri egin du intentzio hundiz gainera. Garridok eraman. Ordeko dio. Eutxi ordea Garrido. Juan Pablo, guri ez da pilota garra. Zabaldu. Ai. Erki, Juan Pablo. Tanto ikara. Tanto garra izan da. Eguzleak, txalloga. Horixe bai da, palak duen gauzarik hoberena. Zaila dela, hain zaila dela. Palaz behar den bezala aritzea. Behingo zorlako tantu bat ateratzen denean, askoz gehiago aprezitzen dela. Bai, ze pelota oso asko ikusi duz eta ondo jota barrez danak, Abixatzen ikusi niz. Txango da ben, Garridok. Abiadura ikaragarrian jogatutako tantua izan da. Irua parean Gorri. Garri edo ez politia, Juan Pablo. Iri ondo, hori ez dago ekartzerik. Zaiatzea horreta jauske ez da. eskertzekoa da, baina... Buelti eskasa. Bai.
Bada espada, atzelaria beti joan behar du. Intentzioa jarri bintzat. Bai. Zerreatik ondo teratzen bazaio ere, baina. Koskama jota zelitik urtetik ez da? Askotan Bada espada ikusi joz. 20 eta 17. Eta partidua abiadura ikaragarrian jokatzen ari dira. Bai, eta momentuz dabiltz, lehen esan dune, Juan Pablo Kartudo ia hortxe nik ustote hartutzela sakiei, beren puntutxue eta ondo abileta daten, Pare bat 3 metrora txapien, frontisen txapien goratxu hau. Hortxe, Ederto Javi. Javi Iriondo. Horto, bobida aire. Kia. Juan Pablo. Ederto. Iriondo gutzi atzelariari. Barruan bada tanto. Barruan izan da eta tanto, ies egin dago pilota gara izan da. Ez da zalantzarik. Ez, baina zelako eleganti da nik ustien Juan Pablo behin duena. Bai. Nundik hasi da korrikan, da berak alizen duen guztizia ipini behintzete peloti eruten. Hor ikusiko, zelan duen. Da etxako asko falta izen, Bai, dena den ikuste gaur bezalako partidu batean. Partidu erdian gaudela arriskutsua dela, hor kolpe txar bat edo... Baina horrek ez da kontu dutu egiten, horri beti bezala barrutik urtutzo. Bai, horri atera zaio hori egitea, baina... Ezin que gure, deusatxe txarri pastie, baina pasaulitik holako pelota txar baten. Eskarra zurkiak. Juan Pablo. Motxe marren dituzei horrengo nire. Zurkia, zer egin behar duenek? Normabikoa, Iriondo hor da ordea. Garrido. Jo, erreboteraino. Entzun nahi zu, Mucho, ederra. Hori da, errebotera manduena. Nik ustote koldo lagundu itzela metizipe, Hori ere gainean daba. Nola bukatuko da intanto derra, hola xe. Ederra tantoa. Haze gozatu, tantu hau bizi izana. Bai, eta Europe badak ezi, Juan Pablo natzeneko partidua eskogatzen, baina hemen nahi da bedanak partidu borobi egin irabazi, Hemen ikusi bin Garrido, zelako pelotak egun duzen, da nundik noraino junda Garrido hori atzeneko pelotiei. Beire errebotea. Zelako errebotie, eruten dagoen. Eta barruan, oso tantu ederra izan da, oso tantu ederra. Ba, horria, hartu engantzetutzo Garrido. Zegoen Garrido tantu galtzeko. Ez. Beti, nundik etorri da nor. Ezin deuz, haineketan etorri da, eta ez da erraza izen ondo panetan hori peloti joteko. Oso peloti izan da. 21 eta 18. Orokorrean, gozatzeko moduko partidu ikusten ari gara. Juan Pablo sakaren jabe. Zai dago. Garrido bere lekuan noiz jarriko. Atera du. Oso ondo ateratakoa. Edarra zeki. Iriondok, estindu du horrengoan ere. Juan Pablo zabaldu. Iriondo. Kanpora. Ala ertzarekin jodu. Bai, pelota erresa dara ez da, baina. Ez da ertzarekin joduen, edo kirtenarekin joduen. Hain ondo ikusi dugu. Ustonik, hor ikusiko. Hortxe onda. Ez pela ertzarekin jodu,
Horregitik, konzaio kanpora. Iriondok egindakoak bederatzi, Urkiak 7, galdutakoak gehiago ditu Iriondok 7, Urkiak galdutakoak 2. Pilotaka ezberdina dute bi hauek. Iriondok eskoz gehiago eskatzen dio. Ondo, Garrido. Urkia. Horra ere heldu eginda. Garrido xarra. Gerri-gerrian jodu. Eta frontizaren altuerari probetxurik atera ez dion arren. Abia durandu da, ondi hartu pilotak. Noixe da gerri-gerrian jotako pilota. Bai, da gero, inigo hor ganea etorrezeko piloti, Da, esan duzen guen, hain etorri dan, ez zuen denpora egin mone. 22 eta 19. Urkia. Juan Pablo ez. Juan Pablo frontizen pilota jartzerik ez. Ez duelako behar den bezala jo. Ez duelako nahi zuen bezala jo. Ez duela lotu behar izan azken unean. Hankak lurrean tinkatzak ez zituen. 22. Gainien. Jasi jotako pilotaka da. Hori da, errebotea bota eta korta diurten. Bai, errebotea bota nahi. Eta korta diurten bai. Hobetu Alio du, esango du horrek. Hori baino hobetu ez dago. Hobetu ezin da bota barrez. Hogeita 3 eta 20. Garrido. Eman dio. Gainean da. Eta pentsatzekoa zen. Hor pilota bote kaskarra egingo zuela. Bai. Baina hala ere pentsazitekeena baino kaskarragoa egin du. Begira. Bote txiki-txikia. 24 eta 20. Sakea da. Zela bera hartu barrez, Horrengoen ez du gozatu. Hala ere motz getitu zaio Garridori. Garrido kexu da, baina eskifotako pilota zelako egin du horrelako botea. Eta 25 garrana. Iriondo eta gaur profesional mailako palari agur esango dion Juan Pablo Rentzat. Hori, zaiauko. Ez. 21 eta 25. Bultzeka. Ikusi duzu hor salto eginez, salto txiki eginez. Iriondo. Lepoa luza egin da begiratu dio pilotari, baina hau ez da. Gainera iritsi. Eta beraz, 21 garrana. Eta hori ere sortearen laguntza egindakoa. Suerte oso. Bi errazkan egin ditu, horrela sorte haundiz. Bitantu egizien diez, txapie joa gaben, esan pasako ez. Eta txapapera joan balila ere. Ez. Eta betu, alde ukinero kontra ukin. Bada alde derra. 26 eta 21. 27 eta 21. Estreineko 6 tanturen aldea gogoratu. Lehen izan dela 6 tanturen aldea urdin. Orain 6 tanturen aldea gorri da. Bai, ikusten jaki urdina apurtxo bat, Lehen esan du, ondo da bezala joatzen, baina esalik kanbiz egin dela, ez da? Gorriz da bezpolitxo jokatzen, Juan Pablo ondo etaraten, eta horti da torrelan ikustot hau bentakatxu hau.
Ederra pilotakada, ederra pilotakada. Txaloak mereziak ditu pilotakada horrek, gainera hori botatakoa izan delako, eta bota ere 8 kuadro erreti bota duelako. Bai, da oso indarrazkoaz, Ikusi, eta gozatu. Hori harin funtsako, urkiari hor. 28 eta 21. Iriondo. Azpian jo. Garrido. Montezerrian. Erne. Eta ez Bierri. Iriondo ez Bierri. Eta gero zabaldu bezala neindan, Bai, baina jo duen posturan ia normala zen hori egitea. Hartutzo, baina zelako asko zabaldu dan. Claro, efektu az doi hori. Bai, eta gero goigoian da hori. Eta agina botea ere altuagoa. Bai, hori sarretzen pentsau bida ni ormabiz eta jumbinaz, barru egiten bada atzelari da hor. Denbora ematen diola atzelariari. 22 eta 28. Gogoratu lehen da biziko erenean. Gauzak esku izan direla. 15 eta 14 izan dira. Bigarren eren honetan hobeto ari dira. Hobeto ari dira. Iriondo eta Juan Pablo. Eta Zazpitanturen aldea ere izan dute. Hogeita bat eta 28an, orain 22 eta 28. Egindakoak 8 Juan Pablok, galdutakoak 5 galdu ditu Garridok ere, baina egin askoz gutxiago. Garrido pelota barrezeta da honek. Bai, zerbait ezberdinaren bila da bil. Bai, eta topun bida, Hor zestu norreki da zorre pelotok. Berotu arte, pala puskatzeko moduko pelota dago hau. Iriondo hori ari da egiten, ondo, pelota uzten. Bai, eta hori bida barrez, Ez Juan Pablo bakarrik, gero zeinek eskatu ikin butzu zeinale da, pelota inganien zeuzena. Edarra, Iriondo. Edarra. Pelota dutuko dute. Hauek mugitzeko indar gehiago behar den pelota dute gustokoago. Gainera hau beroago dago eta egokiago beraien doaietarako. Horren zaitik. Lehen horretik eta da pelota barrizi eta pelota eze pentsauliko hori. Bueno, lehen pelota barrizi eta dute 3 lautantu segidan induz. Aber, suerta purtsua egun da arrimo egiten garien. Eta aten da. Bai, eta ala egin behar da gainera. Hemen pelota barrizetara bai, baina mobitzeko anorrin oso kontra jo txarra. Bare mobituko dugu. Foto bada ondo. Horre emango dugu. Estu gozatu. Kanpora berapez. Kanpora joan zaio. Hogeita bederatzi eta 23, ezin hurbildu. Nahi adina bintzat. Urkiek eta Garridok. Eta dirua, 140 gorri. Beraz, 20 azpito eskatuko duena. Eta 45 iristeko horrelako pilota gutxi galdu behar da, Javi. Bai. Lehengo taza egin da bina, enbida urdinen sartu pelota asko eta txartu epini. Baina nik uste dut aspaldi baten gorrizek eure da biz hori egiten. Urdineri. 21 eta 23. Da horti barrezelako. Edartu da bilen eta daten. Sartzen bada da bintzete pelota gatsa ipini sartzeko. Ederra, Iriondo.
Eta gara hundia izan da hori ere. Zartada, man. Ega pilota mugitu. Hogeita amabi eta hogeita hiru. Juan Pablo da gaur hemen protagonista nagusia, baina partiduaren barruan bera oso ondo ari da, baina Iriondo ikaragarri. Iriondok atzean 8 tantu lortu ditu. Ez dakit, horreko pelota apurtu edo gote den, edo besterik gabe aldatzen ari diren. Ez nik uste apurtu ingo zala, ze... Bai, bentsatzeko da. Bai, hemen datorre apurtute. Bai, begira, gure pare-parean. Pare-parean datorre hemen. Ez dakit gure kamarak hartzeri baduen. Segurazki bai. Ez du urruti eta ikusiko duzue. Noixe da pilota? Bai. Baina... Horrez da ikusten apurtuta dagoenik. Bai, solte. Baina, begira bai, orain garbi ikusten dugu epailearen eskuetan eta pilota akera bat. Ez du galdu narrua, baina josita zegoen lekutik eskatu da. 32 eta 23. Luzegi. Pablo. Orain zake ezberdin atera du. Emanda, pilota bero zegoela, Javi. Egatu da, hundia emanda min egiten aurrelariari, orain artean oz dagoelako edo, jartzera bakarrik joan da. Bai, zelako aldi dauen, Gare barri zein useu egiten, Areke eman galanta. areke monituzu. Aita Juan Pablo ere. Forma bikoa, tanto. Parre egiten du Garridok. Irri parre. Juan Pablok egia da sortea alde dutela. Nik normalin amarroen ikustua zenien, euren artin beti bitzen diez Urkia eta Javi Iriondo. Pasalago suerti eukindoen Urkia ezaduza. Gaur derri hori hasi bizuz, ez abiz ondo eta haute besti eta ezaduza. Zeini beste kezu. Beti eukindo Urkiak suerte gehiago, baina gaur esango da. Gaur nebi gau jurtutan da ondo. 24 eta 33. Bai, oso berezia da aldakeletan egoten den girua. Gaur partidua hasi baino lehen. Neu ere jetxi naiz. Bek aldera zorionak ematera Juan Pablori. Eta Garrido parean zegoen, eta esan diot gaur utzi egin beharko diozu irabazten, esan dago partiduak. Utzi! Honei utzi! Ez dago usterik, gaur irabazi egin behar dugu. Erdi promatan, erdi serio, aldageletako giroa ustea ere pilotari entzat gogorra izaten da. Zabizu bak izuzaten hori. Bai. Eta geuz asko asakorreta zara eta... Gauz asko gertatzen direla. Hanbarruen. Urkia. 25 eta 23. Horentxe dago partidua. Edo era bat apurtu, edo oraindik ere esperantza izango da, urdinentzat. Hortxe dozu. Lehen da bizipotea, gero txapapera. Iriondok, espira. Iriondori ere pilota gehiago gustatzen zaio pixkat beroa dagoenean eta... Bai, da hemen bikusiko, Garrido bera ubezelan da bilen, fronti zerditxik goratxu apurtxu bat joten. Pelota barrizeko hori deko, esposu ondo joten harrapetan paliaz. Ez dela mugitzen. Ez da mugitzena. Txapa berazkar. Behitu goikoitxik. Musegi. Garridok, Luzegi.
Urkia, azpian hartu du. Iriondok. Baztertu. Zelan, bale? Patikatako izan da. Barruan bada Erne. Barruan zen bai. Barruan. Ara, eta horrein goian gentutu da pilota. Segura eski jetxiko dut hortik, baina... Bai, pelota botako Pilota zarean gentutu da. Pelota botako zetak erandik, Bai, lehen puskatutako gura alako man. Eta pilota goian gentutu da. Bien bitartean. Iriondo. Palari zinta aldatzen, erretxina ere eman dio. Eta marka gailuan 34 eta 26. Alderik handiena 10 tanturena izan da. 10 tantukoa. Eta gogoratu gaur pala profesionalari agur esango diola Juan Pablo García, Logroñoko atzelariak. Bederatzi urte egin ditu profesionaletan. Beste dozena batia aficionatuetan irabazi daiteken guztia irabazi du buruz-buruko txapela kenduta. 6 final jokatu, 6 final galdu. Munduko txapeldun. Olimpiadetan eta Joko Olimpikoetan ere txapeldun. Profesional mailan birritan binaka. Harin esaten diez, horrek usa guzti hori. Zerraz. Erraz esaten diez, Ba. Zeran geratu dan pelotie, eurrien geratu zako. Iriondo gutxa hundia egin du. Egia da, pelotak ez duela bote santo egin. Baina hain erraza ematen zuen. Hor ikusiko, ja, itxaroten dau pelotiei. Geldik. Geldik denbora. Oiduari, eta hona ize dator. Denbora gehiegi zuen. 27 eta 34. Garrido saquea. Atera du. Juan Pablo. Eraman. Iriondo pausua zera eman eta Urkiarekin borroka. Berotu dira berriro ere. Juan Pablo Geraman. Hor da Urkia. Iriondo, un dia mateko modukoa da. Barruan da. Iriondo. Edarki atzeratu du. Edarto, hori barruan da. Eta baztertu egingo da. Iriondo, nola bukatu behar dutantoak. Hau da gozatua. Ez da gitzen pilotak ada izan diren, baina 22 edo 22. Ez 22 pilotak ada izan dira, baina bai ederrak. Eta ez dira segidan. Bai, eta pelota gatsa geruten, Ze hor Garrido gerunduz para bat, iru pelota oso gatsa, bat hemen amaikatik aire ja peloti paseute, gero bote pronto sartu duzan, da azenen guebeia araizi pinizo Javi Iriondok eta ja ikustote ja larrez izan dela. Hori egiten guztuzu ja, a ber. Bai, eraman daitezke, baina ez zen normala gura eramatea. 25 eta 27. Pasa, luzegi. Nahiko justukoa zen, baina Raia gain ditu omendu. Bigarren alegina. Juan Pablo. Azpian hartu behar esan du efektuak barrio eraman du pilota, Iriondo aurrerantz. Hor joezko min egiten dela.
Ederki Garrido berriro ere. Hori da. Jarriko dio berriz ere. Ez, horren bien artera. Zartabak, Iriondok. Juan Pablo. Ez da ederra. Zara zeldu da Garrido. Hori ere eraman Garrido. Prestor. Ez dago erraza honi tantoa egitea. Zelako defensa indaue urdine bigotiek, Bai Urkigok eta bai Garrido. Bai, batipat atzelariak. Pilota eraman ezinak ziruditenak. Eraman ditu. Eta azkenean berriro ere Iriondori Horrien geratu. motz gelditu zaio, aurren gelditu zaio eta iristerik ez. Hogeita zortzi eta hogeita hamabost. Partidu handia ikusten ari gara. Bai, benetako barrez, Aitortu beharra da, ez dela erraza. Palaz, partidu borobila ateratzea. Finaletan eta nekez gertatzen dira horrelakoak. Baina noizean behin, txakean. Gertatzen dira. Eta gaur, Juan Pablori agur esateko. Beitu, amen. Hau erunen, mira, Bai, Beitu atzera. zelan daruen, Gorputzar lurrera boteaz. Horreztu gozatu, Iriondok. Bai, hau da partidu bat normalien euken biozun ez da zeuratzen ingo partidu eta bideoen etxin sartute. Baina gero Partidu bezala ere. Partidu bezala be, gabizien moduen ikusten merezidu dugu onako partidu bat eukin, Hogeita zortzi eta hogeita hamabost. Zakean asmatu ez, eta arrestuan bai. Eira. Atzetik aurrera etorrita. Astindu duen pilota Juan Pablok. Hogeita hamasei eta hogeita zortzi. Iriondok hartu beharrekoa da. Motz. Heldu ordea Garrido. Eta horrez dakit. Uste dut Juan Pablo pentsatu duela Iriondok hartuko zuela. Bai, eta gero bebetik etorri da ez utz ez da izen, baina bebetik etorri da eta azenengo momentuz kosta entzako Juan Pablo eruti hori peloti, horretik urtetzo gora. Hortxe guantzaio gora. Garridoren zakea. Zake luzea. Gora. Iriondok gora. Ahí ba. Zeran, izin da hori. Gora esan du, baina... Bai, goian izan da. Baina erdi ez da jau gora. Bai, baina... Txapi Txapa ertza jodu. Eta pelotak bera egin du. Horri gu. Hau bai oso gutxitan ikusten dela. Ez dakit guztial izango du ez da reza izango, baina... Eta era bat gora zikoan. Txapa ertza jodu. Eta... Garbi izan du, Aile binareño izan du gora, baina ez da jau. Bai, txapa jodu. Tantoa urdin. Eta horren dago partidua. Erabaki ez erabaki. Hordeko. Urkia. Gustora jotakoa da. Hartu. Juan Pablo. Ezkerrez. Baina pilota kanpora joan zaio. Eta Martanturen aldea. Erdira etorri da. Partidu dago oraindik, Javi. Da hemen eroser pasoretik. Ikusi ulenbe, dirue, bastante urdin onda. Bai, buelti emotzie, gorri onda oin barrido, eta emetik horrela kontu zuen. Iriondo. Juan Pablo, ondo eskatutako pilota. Ondo jotako ez ordea. Hori jau betu txuo. Garrido. Eman dio.
eutxi Iriondo nola edoala. Hori bai. Ez da frontiza heldu. Apurtu inapalia. Eta erdi-erditik apurtu da pala hori. Esan behar da, Juan Pablok eta trebezia handia dutela errebotean. Balen, paletaz larruzko pilotarekin eta pala motzean asko aritutakoak direlako. Partidu horietan jakina pilotalekua motzagoa izaten da. Eta han asko ikasten dute erreboteatzen. Errekalderi gauza berak gertatzen zaio. Eta beste batzui berriz gutxiago ibili direnei basko zailago egiten zaie. Ez dakit bildarraini izate baterako. Zertan ohitzen den pilotaria Artantxe da Trebe. Eta hor da, beste datoa. Ordu bete orentxe, partidua hasi denetik. Eta eren bat baino gehiago da, pilota martxan izan dena. Zan dizugu, segidan jobatutako tantoak izan direla eta kontuen asko izan dela. Hori, zuk esan duzune hori garbi da, Zemat eta da erozein deportin, zemat eta gehiago entrenatu ituzun dozo bat, arek asti urten gutzu. Oin berrebotea botatzen dabe, da lehen berrebotea bien, baina lehen ezabien eroten zei, inok ezaben, bentzeu ez errebotetik egon bidani, baina oin bai. Aile gehoiten diez, fizikotik behiguel ibiliko diez hobetu hau, eta sarriken pelota asko eta asko duten da berrebotetik oin epalaz. Bai, eta beste maila batean, baina erremontean dare gauza berak gertatu zen. Erremontean ez dakit Mujika eta Ziziren arte erreboteak eramaten ziren eta baina gero denborarekin errebotea bihurtu da batzutan arma eta orokorrean pilotan jokatzeko era guztietan ikasi du pilotariak gauza berriak behartu dutelako. Material gehiago izan zen garaian, esku pilotan ere, botiboleoz atzeko kuadrotik lazata hasi zirenean, denak harrituta hori oso gutxitan ikusten zelako. Bakarren batean bai, beti izan dira horrako trebezia izan duten pilotariak, baina nolabait buruz buru sotamanoz hasi zirenean belokita, gerotuta daude, eskuak apurtuko dituzte, baina gero pixkanaka askok ikasi dute. Zer entrenatu, gure ikasi. Hori holanda bai. Luzegi. Goratu. Markagailuan 26 eta 32. Nahi du Juan Pablok azken partidua irabazi, nahi dio lagundu Iriondok, baina Turkia eta Garrido ez dira gaur Deportibora iritsi beste itxalo jotzeko. Turkiak bukatu du tantoa, baina meritoa Garridorena da. Zelako peloti duen Garrido gorra, Ze Javi Iriondok emotzo palazu edarra, baina meritu indiku horreztu ditzo Garrido. Gero hor zabaldu nahi izan du Iriondo pilota, baina erdian ez, baina xabalantzera utzi du. Horrelariak elkarrekin kukuste ginez. Iriondo. Horein ez du gozatu, gehiago Urkiak. Juan Pablo. Garrido momentu txoatek bindu gor bajatu indana, baina barrio partidun sartute da, Ondia egiten ari da. Jakina, horein txapapera. Lehen ondo urtitzina goin bera. Markagailua estutu dala. Eta behitu. Zuma bidera esatu partidu honi hone. Ez da maituta asko ikusten da, askotan ikusi honota ezik. Horraztu gozatu, eta horrengoan ez da txapa gainean izan. 34 eta 36. Eta, ezen partziala. Gutxeta, zeia. Barruan,
Ederra. Tanto dara, gure eta inge ez, baina ikusiko, nik izango nuke paliaz beraz borota izik itzo, Bota egin du, Bota itzo, Bota egin du. Zehazenek orduen hox ikusi goto Bota egin du. Eruetin eiku izan da, baina zenan paliaz berak ituz. Bota egin du ikustazue. Ormabiko posturia. Eskumotorrarekin efektu nola ematen dion. Hori botatakoa da. Zaila da ondo ateratzea. Gauza bat botatzea da. Eta bestea horrela ateratzea. Baina botatako izan da bai. 35 eta 36. Logoratu 33 eta 23 izan direla. Hogeita hamazazpi eta hogeita hamabost. Ez daude elkarrei barkatzekotan hauek. Ez, da urduinek euren ratxatxu hartu dabe, ondo aprotxu dabe, eta emetik horrela ikusiko. Nik ez dut uste itxiko dabe, bai batak eta bai besti hain errezkuten. Ez. Kalitataz gain emozio ere uste dut izango dugula gaurkoan. Juan Pablo Lezakea. Berea da. Horrengo pilotaka da ere, eman dio ba. Aita Garrido ere. Hor dabil, lauankan, Urkia. Horre, ganin dugu zunien bajatu enbiozu, Bai, badezpada. Belarren beren bat galdu gabe. Horre Ormabikoa. Eta horri utzi. Utzi ez. Baina eramaterik ere ez. Hogeita hamabost eta hogeita hamazazpi eta hogeita hamazazpi eta Javi Riondok hemen politia egin nahi izan du, baina ez dakit ez zen pilota frontiz erdian jartzeko horietako. Bintzet hori, boti egin jekundikela 7-8. Edartu itxitzor. Garridoren zakea, berriro ere berdinketaren bila gabiltza. Urkia eta Garrido, Berante bilakoak. Jetxi. Edartu, Juan Pablo hor. Eta berdinketa. Etorri daia. Hogeita hamazazpina. Eta artekariak eroturik. Partidu erdikaldean entzun dugu dirua oso nabarmen urdin. Gero aurrera xeago erabat gorri. Artekariak isiltzear ere izan dira. Baina hogeita hamazazpinako berdinketarekin dute lanik gehien. Luzegi. Dirua parean gorri. Iriondo, gora. Ustora jotako izan da, baina gora joan zaio. Hain jotzen du azpian pilota. Non-esten erritzeko batzuetan. Gora bidaltzea. Plantu di, segurrutik. Aber, oin. Hori pasa izango da. Urkia, mandio. Aiztoa da Juan Pablo Lorentzat, honek eraman ordea. Erazoan. Urkia. Eta oraingoan ezinean. Juan Pablo eta Tatua erabat esanguratsua. Bat eta 11 partziala. Urdin. Horratxek, eman dio vuelta partiduari. Ez dago erraz asmatzen zeinek irabazi behar duen partidua. Oin momentuz behintzete ikusten txaki urdinei beia partiduen edarto sartute eta esalegi ez da bela utziken bihar eurek. Baina bibider ikusi goia lehenengo eurek eta gero gorrezek buelta iken. Urkia. Juan Pablo. Goigoian jodu pilota. Garrido eraman ordea. Hor da Juan Pablo berriro ere. Eman dio. Hori tanto izan daiteke. Bai, edartu epinike barrez. Edarra pelota zuzen da. Leturik. Txarrenean.
Eta ez da egite zote dion ezaten Iriondok pilota bera ateratzeko. Non jarri dion pilota Garridori Juan Pablo aurkari eta lagunak. 38 eta 39. Barruan. Eta barruan izan da, eta eramaterik ez. Sasikin kanpora dira, baina Efektoak ordea pilota barrurantz bidali du, partiduko 9. berdinketa. Eta hemen ikusiko dugu agian, tak zei bilbide egin duen. Egira, kanporu duela, baina errez, eta botea barruan egin du. Hori ere barruan izango da. Barruan eta tanto. 40 eta 39. Azken txampan sartu gara. Eta hemen ez dago jakiterik garaipena zein bikotek lortuko duen. Hiru aurten parean. Garridoren sakea. Iriondo gartzerik ez. Gola. Eske hor zarro da, ez da errez. Errez ezin hori peloti sartzeko horretara. Eskerraz, ondinion bai, baina eskumia toke gutxi ez da. Toke gutxi egin dugu eta ikusten ezin pelota bat Garrido, bebetik etorri da eta boten diri bezabenengo horrek eduteko moruen. Pelota txarra ezin da urkientzako. Merezi zuen horrelakotxe agurreko partidua Juan Pablok. Eta ordeko bai, ordeko ez, hor da bil bera. Luzegi. Gaur uste dut gustora geldituko ez den bakarra puntu horietako bat izango dela, dirua jokoan jartzen duen horietakoa. Pilota partidua ikustera etorri dena gustora izango da, partidu handia ikusten ari garelako. Juan Pablo bera gustora izango da, partidu edarra izan delako azkenengo hau. Zerako gustora motzen. Eta horrendik garrantzitsuna zaigu. Zeinik irabazi behar duen jakitea. Ez da, falta izin asko. 41 eta 40. Eman dio azpi-azpitik. Iriondok, kusesazua hankageldian nola jotzen duen pilota. Hankazuzter bikaina ditu honek eta indartsuak. Erra, saki hori be. Bora. 42 eta 40. Asartu nintxe, pare bat antuaz asartu indo Javik, eta Javik asartan badau. Bai, baina Javik pilota hona hartzen du, sakearekin ezbatzen ari delako Juan Pablo. Hori. Herri esatik etorretako enkantu da. Queremos pan, queremos vino, queremos que Juan Pablo gane este partido. Hori esun inoiz entzun, Ez? Bueno, zerbait ikasi dugu. Eta honen zaketik falta. Zakea egitera ere par responda, Juan Pablo. Eta ez tekit kantu hori laguntzarako izan duen Juan Pablok. Garridoren sakea. Inga, Javi izaten dio Juan Pablok. Irabazi nahi du nola edo ala. Juan Pablo indartxo eskerrez. Baina eskuin espatzeko moduko badu, ez. Larbote unditxu sama remotzu. Bai. Erape hori izan du. 42. Askotan, lehen esan du moruene, aztenengo partidu esemat galditu, esemat iraz, nien amistei pase bidan. Hortxe da, Garridoren sakea.
Iriondo gerantzuna, kanpora. 43 eta 42. 43 eta 42. Aurretik dira Urkia eta Garrido. Eta hainbeste pelotan egin eta gero detaile txikiek erabakiko dute. Nor bizten duen 45 pasa. Garrido luzeegi. Eta handa, Iriondo, zaizai Garridok noiz sake egingo. Alduela partidua horrekatzeko hartzerik ez. Juan Pablo Lentzat. Ezkerrez eraman beharrekoa. Urkiak eraman nola edo ala. Eskatu egin dio Juan Pablo, baina gaiztoa da. Era bat baztertu zaiolako. Eskatu ondo, eskatu dio, baina pilotak bazterrerako bidea egin du. Zatek inmana dekola horrek eskerreko hormi horrek. Zelan juntan hori piloti garrimetan. Beraz, 44 eta 42. Garaipenaren atarian gelditu beharrote du Juan Pablok bere azken partidan profesional modura. Bai, zamen korredoritzako diru geratu inda da portxu bat. Partida gelditu egin dute. Lehen egindako okerrak zuzentzeko. Berre. Zeia bizitara ikusi da, Bai. Bietara eta behin baino gehiagotan gainera. Epailaren baimenaren zai. Bale da. Garrido. Atera du. Iriondo beraman. Urkiak. Pilota gaiztoa jarri eta gainean. Iriondo eraman hori ere. Haze pilota eraman duen Iriondok. Siniste zina. Juan Pablo. Ederki jotakoa izan daba. Bukatu nahi dute urdinek nola edoala. Gora eta amaitu da 45 eta 42. Juan Pablo garaipenik gabe esan beharko dio agur profesional mailari. Gure eskerri beroena Errioxarrari eskaini dizkigun partidu ederrengatik eta eskerrik asko zuei ere arreta jarri diguzulako. Hortxe duzu Juan Pablo García gaur agur esan dio Palari.